printzesaren ipuina kontatuko dutzu. Historia hau Laugaseta inguruko mendietan gertatu zen. Gure printzesa oso neska ederra zen eta bihotzenekoa, eta gainera lagun asko zituen. Egun batean, mendira joan zen bertan zeuden lorerik politenak batera, bere polita apainduna zuelako. Horregatik, goizean goiz, mendiran zabiatu zen. Haze egun ederra, mendian bakarrik, zoria kantari, zerua urdin-urdin, loreak batzeko egun bikaina. Gure printzesa, lorez betetako zelai berde bat aurkitu zuen, eta poz-pozik hasi zen loreak batzen. Arroza, tulipanak... Hala, eta protzikoak ere badaude, baina zelai hau oso zikin dago, eta zapatak entzen badodaz. Gure printzesak orduak eta orduak eman zituen zelai horretan lorak batzen, eta konturatu zenerako ez zera bueltatzeko ordua heldu zitzaion. Baina, hain gustura zegoenez gauzako zorbizkor bat zituen, eta ezen konturatu, bertan zapata bat ostu zuela. Horregatik, printzesa zelai joan zenean, Benito Otsoa agertu zen. Benito Otsoa, printzesaren zapata hartu egin zuen. Estela jango zaituzte. Zer gertatzen zaizu? Ba, mendian egon naiz loreak batzen eta ez zela joan behar esan naz, baina zapata mendian astu dut. Eta non zer ikasaratuko da? Bai, oso zapata polita zen, begira, eta oso garesti. Ez arduratu, printzesa. Lagunduko zaitu zapata bilatzen. Benetan lagunak! Bai, horretarako gaude lagunak eta... Ze hongo! Baina... Eguzkiak urtera joan egingo da. Horrela, hirurak, printzesak eta bere bi lagunak printzak mendiratzean murgildu ziren zapata bilatzeko. Baina orduak igaro eta zapata aurkitzen ez dutela ikusita oso triste zeuden hirurak. Baina lako batean, mendiko iztariarekin egin zuten topo. Mendiko iztaria oso pertsona indartsua zen, eta oso ausarta, eta gainera mendia oso ondo ezagutzen zuen. Horregatik, hiru lagunak hain triste ikusita, haiengana joan zen laguntzeko prest. Kaixo, Tori iztaria naiz, mendiko zaindaria. Zer gertatzen da, aurkoi txarrateko zuen. Kaixo, Tori iztaria. Bai, oso triste gaude. Printzesa bere zapata galdu du eta ez dugu inontu, bat? Hau zoritxarra. Gainera mendia oso handia da eta edonon egon daiteke. Zio ondo biatu dugu. Ba, mendiko puntu batetik bestera biatu dugu, baina ez dugu zer arkitzen. Gainera, ordu hauetan ilun dago. Eta ez dugu zapata aurkizuko. Baina inpresiatuan zen zapata. Bai, oso polita zen begira, eta amako jarritu zidan. Bain zela pretxatu, bueno, da zaibaz behenik lagunduko dizuet zapata bilatzen. Benetan? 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 Ze ausarta! Gainera oso ondo ezagutxo du mendia, eta ite modagotan dena ikusiko zuetzaren arokitzen dugun zuela. Bale bat, nire lagunak horte joango dira, eta gu, hemetik. Guazen. Horrela, bakoitzak bere bidea segitu zuen. Eta albatean, printzesa eta Tori iztariaren bidean, Benito Otsoa agertu zen. Benito Otsoak printzesak lehen astu zuen zapata ez zeukan eskuan, eta horregatik bere barean gelditu ziren dira. Aizu, Otso, hori nire zapata da. Eman orain bertan. Ez horize, ez dut inori oztu. Zapata hau mendian aurkitu dut. Hori ez da zuen zapata, printzesan zapata da. Ez, orain nirea da. Ez izan zorak idealik, emoiatu zu zapata. Ez etxesan dut eta txesta. Otsoa korrika izan zen, eta bere etxetik iztaria eta printzesa, baina oso Otso azkaratzen ez, itzuli egin zen eta zapata inork aurkitzeko leku batean eskutatu egin zuen, eta horrela Tori iztaria eta printzesa despistatu egin zituen. Zio zu bizkorra. Gainera Otsoak genduzku zapata eta ostondu dut ez dakik non dauen. Zuetak izuen non dauen zapata?
Entzun? Bueltatzeko bidea egin zuen, eta bidean zehar, Ipotzekin egin zuten topo. Ipotzak oso triste zeuden, bere lagunari ezin izan ziotenako lagundu zapata ez zutenako ontzitu. Kaixo, printzesa, barka eguzu, baina ezin izan dugu zure zapata topa. Ez, begira! Benetan, eta noligoan? Otxo txar bat egostu du, baina, bueno, gure lagunen laguntza zorkitu dugu zapata, eskerra. Laguntzea atzorrekatuta egoan ez, eltzeko zeuden, eta horan zartzeko. Horregatik, agur egin zuten. Jada gaua atxaldoa, hoen da, etxera jaten bagara, nire ustez. Ba, gure bai, bihar gano gora ditugu eta. Bai, gaina ni oso nekatuta nago, egun guzti gara bendia gora eta bera. Bueno, ba, lagunak, eskerrik asko danagatik. Bai, eskerrik asko. Bueno, nire bai paseango atxaldu barnaz, eraz nola etxera ja. Bueno, eskerrik asko, turistaria. Eta kontuz otxe horrekin. Laguntza behar badozu, hemen dekozu lagun bat betirako. Eskerrik asko, printzesa.